berria da dana euskeraz dalako eta guk hemen Euskal Herrian esaten dobelako euskeraz nahi dobela bizi horretxatik usteot beharrezku dela euskal kazetaritzi bultzatzi eta jakitzeko bai mundun edo Euskal Herrian ze pasaten dan euskeraz jaso alixateko. Ba, ni asko kirola, ze, bueno, futbola be bai, ze asko gustatzen azta, eta beti xana futbol zali. Eta horretxa, bueno, oxe jokurten dut asko. Berria, zuk badakizulako.